Eta, bueno, esan deuna, zenbat ogitarteko iteituzu bertan? Pentsatu aldezu, etorri altzezkizu. Ez, hola pentsatzet, hola kartan gutxiora jarrita tuneatu gabe, batea hola kartan idatzita daudela, 15 bat, hola. 15 bat. Eta gero, hortik aurrea, 100 desberdin, oza, bai, hau gabe, beste gorrekin, beste arrotzakin, beste abagate, Tu haitxe esan dezu, zenbat bezero. Bertan atzi beria mota, bai. Zenbat bezero, hainbat bokailo. Eta ezer registiozu ezetik esaten, da hona, alba da, in, ez da? Albaldin bada, beti, ni badaukat. Gaur, gaur gertatu zait. Bai, kartan hor ikustet irugiarra, eta irugiarra, bakarrik, iztezu kartan ikusten, dakazu tipula, dakazu xolomua, dakazu arrauntza, dakazu letxua, zen nahi jozu jarri bokailuai, esan da ni jarriko izut. Ah, bale, eta txesta, tuneau, baina momentua. Tuneau. Ez que ni nahi dio gazta, lio, listak, dana jartzezkio. Bai, dana bauta. Venga, jarri. Eta gio ze, hori nola kobratzea, zein bezu, kada ingrediente 50 sentimo, nola kobratzea hori? Hola izatea, ez da? Bai, kajan jartzeu, más ingrediente. Botana ez una, eskatuna ez una. Horrekola gatzakio kamarero, peatu inaltzei behatza, hola izatea, bimarizu, Ona. Zein da, dibes, bokailo danetatik arrakastatxuna. A ber, kartan da honetik arrakastatxuna zein da. Guri eskauzen egun erakutsi zein un kaxeritori kartan aldao jarrita. Eta asko saltzea alda. Bai, asko saltzea, kaxeritu asko saltzea, bai. A ber, baina, izarra, bokailo izarra danenan, bidia izarrak, bi. Tortilla patataz eta kalamarrak. Oie, bidia, 150 bokailotan. Eta gero, beste 150. Beste danan artian. Xolomuak, irugiarrak, kaxerituak, eta gizero, beste anak itegu, beste guztilla. Horun tortilla, zenbat tortilla dituzu unero? Ez que muturra minbera, azka tortilla buelta. Bai, zartagin hartuta. Tipulakin o tipula gabe? Bitatikin behar dezu. Jendia danetik eskatu lako, ez da? Bez? Dauz tuneau, personalizau. Asko gustatzea bai tortilla patata, piper berdia eta tipulakin, bitakin. Bai, Bai, jendia gustora hartzeu. Osa, piper berdia eta tipulakin. Orduan hiru iteituzu. Bat tipulakin, bestea piper berdekin eta bestea tipulakin. Da bestea tortilla jorgazta, bestea piper gorritiakin, eta txaka, tortilla txakatzez. Osa, tortillan bakargan ja 8 bat iteituzu, ose? Bai, mordoska dia. Mordoska bat, Baina jende asko ibiltzea, mundun da gana gusto desberdinekuak. Txesan dezu egila. Eta gaina hainbeste jende ibiltzea, baina bueno, zure taberna hemen aldezarrian kanpoko jende asko ibiltzea, atzerritar asko, baina zure tabernan herriko jende asko ibiltzea, ez da? Bai, gehien bat. Gehien bat, ez da? Gehien bat, kanpotarrak baiteu. Bai, nola esako jozu ez dizu, ati txiko kanpotarrak. Baina gehien bat bertako jendiak inaitze gara lanen. Bai, eta hoi aldezarrekoak eta provintzikoak, eta bai.